Bueno, nik ja aspaldi hasi nintzen, korrikan hasi nintzen, nire kabuz, futbolen da ditzen nintzen, untzinon futbola, bueno, korrika hasi nintzen, karrera bat ditia jumar dut, beste bat ditia jumar dut, tiratze izu, da, karreteran aspertu, mendia, tiratze izu, eta gaur arte. Nik enkanbio, negaztu denboran, atletismo nibili nintzen, gero guztinon, denbora urte mordo baten jo naiz ez errein be, eta bi alaba ditut, eta jako eskortu dienen, eta hori, erronko hori eta beize, errekuperatzea pixkat, deportea gustatzen zait, eta hori, horreat. Hain dela urte batzu, Bolivia junginean mendia itea, eta hor hasi ginean ja eskar serio entrenatzen, da hortik aurrea, zeren pika hoitezea, ez tezea korrika, eta karrera bat ingo beste bat, begogia, gero ja mendi, eta... Bueno, alda bezala, lanan arabera, etxeko gauzan arabera, baina, saiatu pixkat mendi alden gehiago ibiltzen, asfalton partez. Baina urten, nik lehenengo aldi edet, eta denbora gehiagire mendi alden ibiltzeko ez dugu izan, ziatio lur asko izan dago. Orduan, pixkat kombinatuz gauza bat eta beste. Nik ustez, pertsona bat ez tala hoitzen sekiloa situazio, eta nervioa beti otea. Naiz eta ezautu, lehenengo alde izan, beti otea zerbait hor tiratzea izuna eta jantzea izuna normalen baino, azeleratu go, tensio bat. Biangina ustaien da, ez? Pixka falta dago indi, baina, ja horrekin egon gozea, ez? Iaz ere egin nuen, espero dut eguraldi hobea itea iaz baino, porque iaz txarra intzon, lokatza asko intzon, utza gauen, eta eguraldi hona itean. Zel burukin irtetzen zate olako proba? Ni iaz zatean nintzen bukatzea. Eta horte nahi dut pixkat denbora jetxi, eguraldi hona iten balimado pentsatzeit, erresa izango dela jeistea, baina eguraldi txarrakin oso ezberdina da. Eta... Nik hasi eta minik hartu behi bukatzean. Hori denboran bukatzea. Hori da, baina... Lehenengo bintzet, urrengo urtean, ez dakit egingo dian ez, erronka bat jarri nun, aurten 40 urte dauzket, hemendik ibilatea bat gehiago, eta neuken hori, erronka hori neuken, 40 urtekin nahi nula. Eta orduan, nik uste beti izatea eragozpena bateze bildurregatik. Hombre, mine iguali hartu dik bai segon da bai guztin. Azkenen, gertauka, baina beti izatea probalidea gehiago mine hartzeko, bustia, arrimo txarra, ez tezu elurra harima ez tondo ikustea, Eta gorra alda olako ordu asko eskatzen do, olako proba bateako entrenatzen? Bi handiakiteko adibidez oso luzea da, eta eskatzen do. Ni askotan jatzen ari zeba asteu geratan zabako laun batekin da, koinzitzen dugu beti. Harri guztien zeba asteu geratan garaiz ibiltzea, eta nire eta koinzitzen dugu olako entrenamentu baten, bakarrik jun, o beste norbainen jun beti otea diferentzie. Naizta, ni hasiera batetik oitu nintzen, baita goierko bi handik indan hau, eta hoi prepatzen haitu nintzenen, 6-7 ordu eta 8, eta hoi preparatzea ez digona ez digo, 6-8 ordu mendin ibiltzea. Orduan bakarrik ibiltzen zea eta oitu jentzea. Nik uste beti laun batekin otea o beste norbainen jutea izugarrizko diferentzi dela. Eta hori, segun ze planen ateatzen zian. Ondoni, aste bukara honetan, hitz egiten dugu telefonotik, ze plana dauzketzu aste bukara honetako, eta hori, segun ze ordutan pentsatzen duen alako lekuta, alako denboran egin behar dugu, esaten, segizuek zuek abu, ni nekasa jungo naizela, segun.